Hori. Eta sumarra gantzuna biztan lezarie. Zazpimila, Ondo, zer da zuen artika balkati? Bai, nor da alkati? Ez, Urretxu nere! Zago prisarik, orduz, ondo gabiz. Amen, lekuko aldaketa ber. Bale, lekuko aldaroian aurretik. Urretxu Zumarragako ikastola, hori. Ondo. Ia, zemat ikasle dago, zemat ikastolako ikasle. Eta Urretxu Zumarraga ikastolaren ostean gainzurikoak hartu dabe, gainzurikoak zarie, bai. Hauzu eta Urretxu da. Hori, hau da usasoia. Eta gainzurikoen ostean gaztetxekoak. Bai, haupa gaztetxea. Gaztetxean